dugu azaldeko saioa. Beraz, barkatu errepikakor balin bagira, agian gai batzu errepikatuko baitira. Ez dugu aski koordinazio izan goizean izan den izan diren hitzartzen eta arratsaldekoen artean, baina saiatuko gira osagarritzen eta orain batean ere nola erran. Bai, goizean agertu diren zalantza edo galdera batzuei erantzunak ematen. Ban saio honen titulua krisien aurrean ahots propiori gabe hitza hartzeko garaia. Ban ikusten duzuen bezala hor bi galdera edo bi aldagai agertzen dira eta horiek lantzen saiatuko gara. Ordan goizean aipatu den bezala pandemiak edo Andonik erabili duen hitza berrartuz askotarikoa den sindemiak aurretik zegoen errealitate bat errealitate gordina azalarazi du errebelatzaile funtzioa izan du eta tendentzia jakin batzuen akselerazioa ere eragin du. Badago elementu bat kontutan hartzekoa eta da preseski liberalismoa nagusitu den garai hauetan bazegoela ustea edo bederen ideia zabaldua estatu egiturak desagertuko zirela. Estatuen garaia bukaturik zegoela eta ikusten duguna da azken batean sindemia egoerak sistema eraman duela estatuak erdigunean ezartzera eta estatuen esku hartzea izan dela inoiz ez bezalakoa eta joera jakin batzuen bueltan gainera garatu da. Alde batetik jarrera erabat erdiratzaileekin, uniformizatzaileak erabakiak hartzeko maneran, hori agian frantses estatuari modu argiagoan agertu da berez ere bere egituratzea horrelakoa baita. Eta beste elementu bat aski azpimarragarria izan dena autoritarioa, ez? Hori biziki markatua izan da kontestu honetan. Agatik estatuaren esku hartze horrek gobernantza eredu bati erantzuten dio. Ez dena lekuan berekoa, baizik eta nazioartekoa dena. Eta horretaz ere arituko dira egungo hemen ditudan beste hirukideak aurkeztuko zaituztet. Kontua da eta hori saiatuko gara erantzuten bilakaera horrek ze ondorio duen gurean. Preseski estaturik gabeko nazio eta herri garen einean. Aipatu dut ahots propiorik ez izate horrek jarrera autoritario horren bueltan menpekotasun egoera areagotu egiten du. Eta hainbatean lehen aipatu da goizean mugaren kontzeptua modu baikorrean ezkorrean erabili beharrote den. Argi dagoena da muga administratibo politiko instituzionalak errealitate bat sortu duela Euskal Herrian. Eta da Euskal Herrian indarrean dauden erakarpen poloak eta hori maila ezberdinetan ekonomiko, kulturala, linguistikoan erakarpen polo horiek Madril eta Parise direnak indartu egin direla eta azken batean mugak zerri gaituela Euskal Herriaren barnean gure artean bizkarra ematera, ez? Efektu hori izan duela, ez dena hain baikorra, baina errealitate dena. Han galdera da, zeintzuk dira egun bizi dugun egoeraren ezaugarri nagusiak, nazioartean eta gurean. Zeintzuk dira burujabetza gabeziak egunerokotasunean agerrarazten dituen korapiloak eta nola berreskuratu dezakegu gure ahotsa eta erabakitzeko ahalmena bizi dugun egoera berri honetan. Burujabetzarako bide ezberdinak nondik eta nola ari dira marrazten, badira bideak eta ari dira irudikatzen bide bat. Horien itzulian saiatuko gara erantzun batzu ekartzen. Orduan Elena Melokik alde batetik nazioarteko ikuspegia eskala aztertuko du. Jagobak ehun ekonomikotik, ikuspegi ekonomikotik edo saiatuko du bere argia ekartzen eta Txominek
gehiago ba, Ipar Euskal Herriko ikuspegitik, baina Euskal Herria bere baitan hartuz, seiatuko da ere, ba, dauden praktika ezberdinetarik eta izan den bizipen konkretu horretarik, ba, ondorio jakin batzu ateratzen. Ba, eginen duguna da saioa bi partetan kudeatuko dugu, lehen parte batean elkarrizketa moduko bat izanen dugu, gure artean, oren bat eta hamar iraunen du, eta bigarren hartuko dugu etenaldi txiki bat, liseritzeko entzungo ditugun, izango ditugun hitzartzeak, eta bigarren atalean taldeka banatuko gara, eta ariketa moduko bat eginen dugu taldeka, egin batean goizean aipatu direnak, eta orain aipatuko direnak barne bilduz, eta saiatuko gara aldela erantzun konkretu batzu identifikatzen aurrera bidean baliagarri izango zaizkigunak. Ez, Elenari hitza. Bueno, ba, arratsaldeon. Bueno, nire tokatu zait nazioarteko eskalaz hitz egitea. Alegia, ez naiz nazioarteko egoerari buruz hitz egingo. Ez eta geopolitikari buruz hitz egingo. Baina bai, gustatuko litzaidake hiru ez dakit nola esan gako buruan izatea. Hitz egiten ari naizen bitartean. Eta hori da globalizazioa, estatua, eta jarri du gu. Zeren, gu nor garen, zer garen, estaturik gabeko nazioa, estatalitate subalternoak, gure herria jarriko dugu, eta horrela ulertuko gara. Eta nazioarteko eskalari begiratzeko, hiru ari zehaztuko ditugu, oso denbora gutxi dugulako. Bata izango da, zergatik nazioarteko gobernantzak ez duen erantzunik eman COVID garai honetan. Edo, bueno, pista batzuk emango ditugu. Bigarren aria izango da, estatuaren berretorrera, edo estatuaren azkartzea. Eta hirugarrena izango da, gu bezalako herrientzako zer. Beraz, hiru adi hoiekin batera bi baiestapen egingo ditugu. Eta bi baiestapen hoiek izango dira. COVID-19 krisi anitzaren ondorio bat izan dela. Eta hain zuzen ere, krisi ekonomiko eta ekologikoaren ondorio bat. Hain zuzen ere, ekosistemaren apurketaren ondorio bat izan delako. Baina era berean, COVID-19 ere katalizatzaile bat da. Eta lehen aipatzen genuen bezala, COVID-19 efektu nagusia katalizatzailea izatea izan da. Alegia, hainbat fenomeno, hainbat egoera, hainbat arazo, jadanik zeudenak azalarazi ditu eta areagotu ditu. Beraz, lehenbizikoari helduko natzaio. Zergatik nazioarteko instituzioek ez duten espero zen erantzunik eman. Eta ulertzeko bidean jartzeko bederen, iruditzen zait importantea dela gogoratzea kapitalismo martxan dagoenetik iruki bat osatzen duten hiru elementuen arteko etengabeko joku bat eman dela. Eta hiru elementu horiek dira gizartea, merkatua edo kapitala eta estatua. Hiru elementu horien artean joan dira ehuntzen dinamika guztiak. Noski, hiru elementu horietan ez dira berdenboran eta intensitate edo densitatearekin gertatu. Eta azken boladan batik bat, merkatuaren gainean jarri da indar guztiaz. Hori esaten dugu, eta orain oso nabarmena delako, merkatua logika honen elementu nagusia delako. Beraz, kapitalismo edo neoliberalismoaren barruan bi mogimendu ematen dira, eta denok ezagutzen dugu. Bata izan da zabalkundea, alegia, munduko zirrikito guztietan sartu da, eta konzentrazioa eraberean, bakan batzuen esku dagoelako, eta beste mugimendua izan da publiko-pribatuaren mugak lausatu direla. Alegia, lehen oso garbiak ziren aktore publiko eta dinamika publikoak hasi dira nahazten aktori pribatuekin eta aktore horiek sortarazten dituzten dinamikaekin.
Hogeita bat garren mende honetan estatuaren funtzioak aldatu egin dira. Estatu beraren antolamendu logikak eta autoritate ahalmenak desmuntatzen ari dira. Teknifikatu dira, nik uste dute adibideari garbiena eta mundu guztia oler dezan, Italiako gobernua osatu zutenean herriak hautatutako ez elemento batekin, ez? Eta holako elementuak gero eta indar gehiagoak izan dira, ez? Lehen ministro izatea potereek hautatutako pertsona bat jendeak hautatutakoak etzuelako aski mailarik eta etzuelako kudeaketa lortzen. Eta beraz, judizial eta autoritario baten arabera logika ekonomiko judiziala eta autoritario ere aldatu eginda. Honek eraman gaitzake, bi mugimendu hauek, eraman gaitzake globalizazioa ezaugarritzera. Eta globalizazioak ditu beste bi elementuak, oso interesgarriak direnak. Batetik, estatu nazioaren logika gainditzen duelako, eta beraz, formazio globala esplizituak osatzen dituelako, ejemplori garbiena Europar Batasuna, baino izan daitezke, nola ditzen da, euskeraz, mundu merkataritza erakundea, edo izan daitezke merkataritza itunak. Elemento hoiek, potere eskala, estatuaren potere eskala, desegonkortzen dute. Parentesis bat egingo dut honetan. Gero nahi baldin baduzu horretaz hitz egiteko. Zer esan nahi du horrek? Horrek esan nahi du, estatua orain arte kontzebituta genuen bezala, zangopilatu dela. Eta adibidez, autonomiak lehen zituzten eskuduntzak edota dinamika eta zeregin batzuk aldatu direla eta diluituta gelditu direla, zentroak hartzen dituelako. Zentroa bakarrik delegaritza daukalako forma global hoien barruan. Bueno, eta beste elementu bat da, nazio lurraldetasuna globalizatu egin dela. Esan nahi dut. Hainbat, estatuaren autoritatearekin eta lehen aipatzen genuen bi muga publiko-pribatu hoien lausotzearekin, dinamika globalak estatuan kokatzen ari direla. Eta beraz, desnazionalizazio prozesu batzuk edo privatizazio prozesu batzuk ematen ari direla. Ez dakitu lartzen zaidan. Esan nahi duena da, pribatuaren bidez, privatizazioaren bidez, estatuak bideratzen ari dela dinamika globala edo globalizazioaren dinamika. Eta esfera pribatura nazio estatuari dagozkien funtsezko elemento batzuk eraman dituzte. Mundu guztia ulertuko da. Uraren privatizazioa. Itxegiteagatik ongi edo denei dagozkigun gauzetaz. Bale, jazta? Bueno, elemento guzti horiek sortarazi dituzte, pentsa dezakezuen bezala, nazioarteko dinamika eta elemento edo egoera honek apurtu du estatuen artean zegoen elkar dependentzia. Edo, bigarren gerrate mundialatik sortzen diren elkar dependentzia. Eta sortu da leian eta kapital akumulazioan oinarritzen den bestelako logika bat. Beraz, katastrofe bat gertatzen denean, globalizazio honek egina zuen arkitektura instituzionalak ez dakien entzuten. Eta orduan zer gertatzen da? Gertatzen dena da, logika privatizatzailea, pertsonen behar eta babesari ez dio erantzun, eta finantza merkatuen, hornikuntzakaten, masa kulturaren eta sare globalizazioaren mota honek ez duela, espero bezala, funtzionatzen. Honen aurrean, estatua izan da nukleo bateratzaile bakarra. Eta estatuak, aparatu administratibo eta gizarte zibil politizatu eta antolatu gisa, babes kolektiboaren eskaeraren aurrean, erantzunak eman dituen mekanismo bakarra izan da. Nola noa? Minutu bat. Minutu bat, bale. Orduan,
estatua eta ez merkatua izan da horren erantzunak eman dituela, eta beraz, hor gogoratu dezagun lehen aipatzen genuen irukia, gizarte kapitala merkatu eta estatuaren artean ematen den uztartze konplexu horren baitan, estatua hartzen du beste paper bat. Eta estatua potere bat ordezkatzen du eta irudikatzen du. Beraz, estatuek konfinamendu erabakiak hartu dituztenean, mugak itxi dituztenean, isolamendu neurriak aplikatu ahal izan dituztenean, eta politika publikoak albideratu dituenean, jendeak onartu egin ditu. Estatuaren poterea hortaz agerian geratu da. Bai, eta estatu egiturak ez ditugunon aulesia. Jakina, aurreko errealitate horrek egituren eta publikotasunaren kontzeptuari buruz pentsatzeko beharra eskatzen digu. Gero hitz egingo dugu gai horretaz. Kuriosoki, privatizazioaren aldeko apustua egin duen estatu berberak esku hartze sozial eta ekonomikoaren protagonismoa azkartzen ari da. Ejemplo bat, Alemania, Portugal, Australia, Zelanda Berria, Estatu Batuak, familia, enpresa eta sektore kaltetuei laguntzak eta erantzun fiskalak azkarrak bideratu ditu. Bataz beste, barne produktu gordinaren 5%-tik 15% bitarteko kantitateaz hitz egiten ari gara. Baina zer esan nahi du horrek? Herritarrak babesten dituen estatua geratzeko itzuli dela? Esta? Gero hitz egingo dugu. Justo galderarekin tokatu zait. Ika itzuna galdera. Bai, vale, pues. Bueno, eskerrik asko lehenbizi egoitzi, gu ordenatzeko egin duen lanagatik. Bueno, ni duda eta beldur askorekin hartu nun gaurko saio hau. Areagotu zitzaidan aurreko mailinguruaren osaketa ikusi nunean, eta gaur ja beldur horiek konfirmatuta, pues, saiatuko naiz eta horrela prestatu nun, pentsatzen zer etzan esango, goizean edo zer gertatu zitekeen esan gabe, pues, ekarpenen bat egiteko edo zerbait positiboa egiteko, ez? Ordan, pues, hortik enfokatu ez. Osea, zer ikasi dugu pandemian, edo zer ikasi dugu pandemiatik, ekonomiaren ikuspuntutik, eta nolabait ere, pilatzen goazen etengabeko krisien ondotik, ez? Osea, detektibe bat, polizia bat, forense bat, edo itakon bat, protagonista daukan edozen seriek, beti dauzka momentu horiek nun persona di joan kaletik, eta musikak ja abisatzen digu, hemen zerbait pasako da, ez? Eta bapatean zerbait pasatzen, baina ez da ezer pasatu, eta katutxo bat pasatzen da, eta denak lasaitzen dira, eta protagonistak esatu, uff, jazta, susto bat izan da, eta zean dauka ja, labanakin norbait, eta denodak iguze pasako da, ez? Baina, nik uste momentu honetan gaude, momentu honetan nun katutxoa pasatzen ari gan, eta buah, za, hau ere libratu dugu, ez dakik guze pasatu da, baina hau ere libratu dugu, eta baina sistema erakutsi digu musikaren bidez, pues, zerbait larria gertatzen ari dala, eta egia da ezberdina dala pelikularen barruan egotea edo kanpoan egotea, gu pelikularen barruan gaude, eta ez gara konturatzen, baina pelikularen kanpoan edo dauden aditu guztiak eta esaten digute, bueno, hau, beste abisu bat izan dala, badatu zela ja katean asko, eta, bueno, pues, honen, no, eutxigarritasuna edo, nahiko kolokan jartzezak egula, ez? Sartuko naiz horretara igual beranduago, baina bi elementu destakatzeko pandemia honek sortu duen krisi ekonomikoa eta kudeatzen ari gara bere momentuan hartu ziren erabakietatik. Eta kudeatzen ari da, edo kudeatzen hasi da, oraindik ere indarrean zegoenean austeridadearen logika, nolaiteko murrizketak, zorraren aplikazio implakable baten ikusuntik, eta hau guztia esate dugu mendebaldean, zorraren aplikazioa, esango dudan guztia oso mendebaldea, eta guri bizimoduari
lotuta da, bestela, oza, ezingo genuke bukatu benetan milioika lagunek eta herritarrek bizitzen duten oza, egoera injusto eta bidegabe horiek eta ezin eutxi horiek nola konpondu ditzazkegun, ez? Baina austeridade logikoaren inguruan eta zorraren bidez nolabait ere zenolako disiplinamendu sozial, ekonomikoa ezartzen zaien estaduei eta zer esanik ez, pues herriei eta sektore herritarrei eta askoz ere egoera zaurgarriagoan dauden herritar guzti, ez? Zorra gainera estatu espainolariren kasuan incluso konstituzioa aldatzen da aurreko krisiaren testuinguruan zor horren ordainketa lehentasunez finkatzeko eta horrek dauzka ondorio material izugarriak pertsonen bizimoduan, badauka ondorio bat ere burujabetzan ikusutik eta aipatzen dut horregatik zera politika publiko aurrerakoiak edo bestelakoak egitea erabat mugatzen duelako eta instituzio publikoa modu batean bestean lotuago sentitzen direlako. Eta bigarren elementua da ere legeri laboralean hartzen dian erabakiak ere mugatzen dutelako guztiz eta Estatu Espainolaren kasuan 2011 eta 2012an eta bizkat aurretik ere incluso PSOEren gobernuarekin hartzen diran lan, pensio eta negoziazio kolektiboaren erreformarekin. Hor ere planteatzen direnak azken batean suposatzen dutena kaleratze merkea, pensionisten bizi maila eta baldintzen kaltetze orokorra, baino baita ere euskal lurraldeei eta euskal eragileei eta zain beste instituzioei, baizik eta euskal eragileei, baita ere akordioen bidez modu burujabean hainbat gauza erabakitzeko eta finkatzeko ahalmena ere kendu egiten zaie eta zentzu hortan baita ere gaur egungo krisian ematen diren elementuei bestelako baliabideekin erantzuteko ahalmena mugatzen da. Aste honetako adibidea da Tubacexen zera Araban ebazpen judizial baten nolait ere gelditu du momentuz kaleratze prozesu hori baita eskualde oso baten zera biziropen ekonomikoa kolokan jar dezakena eta horregatik sustatu du borroka laboral batetik haratago herri borroka zabal bat, baina legeri beriarekin Aernoban kalera joan dira, legeri beriarekin PCB-en atzera bota dituzte despidoak, hau da, dago loteria judizial bat permititzen delako kaleratze merke hori eta enpresek ez dute ondo egiten kasu batzuan eta judizialki bota egiten da atzera, baina hori horrela dago eta existen da. Eta esan behar da, oza, kasu horietan, ari garela langile kolektibo handi eta antolatu eta zitze egiten, baina ez dago epaitegirik eta ez dago Tubacexik garbiketako langile pila bat entzat, etxeko langile pila bat entzat, merkataritzako, dostalaritzako langile pila bat entzat, gehienetan kasu emakumeak kalera joan direla inolako problemari gabe eta inolako ebazuen judizialik gabe horiek atzera botatzeko. Ez? Eta arduan, oza, egoera eta testuinguru horretan gaude eta erramienta horiekin ari gara. Ez? Nik uste zorraren logika azken batean modu batean edo bestean eraldatzen dana orain funts publiko Europako funts publikoen zera plantamendu horrekin, austeridadean zera sakondu beharrean nolabait ere dirua mugitzen dugu Europar Batasunaren funtzioa bera kolokan dagoelako, baina bat dira funts publikoak denun dirua bada erabilpen pribaturako transferituko dana eta logika neoliberal berdina sakonduko duena. Eztabaida egon daiteke nola borrokatzen den hori instituzionalki, zenolako planteamendu egin daitezke, osea seguruna hemen eztabaida asko egin dezakegu ze estrategia jarraitu behar da, trako baina apelablea dana da elementu hori badagoela, ez? Nik aipatuko nituzke laburrean argazki batzuk, nolabait ere edo irudi batzuk nire ustez ehun ekonomikoaren inguruko zera, irudikapen bat egitera lagun dezaketenak, ez? Bat da, ehun industrialen hauskortasuna Euskal Herrian, jeisten ari dala, azken krisitik krisira, 2008-tik onea, ehuneko 27 izatetik Euskal Herrian, ehuneko 24 izatera pasatzen da, eta ezakin noiztik ari garen jeisten kopuru horretan, hau da, gure iruditegi industrial hori ere dagoen moduan. Baina gainera, krisia edo hauskortasun hori ezan abaritu denak etxean itxitakun denean ez izan zen, hilabete batzu lehenago txinoak zudenean beraien etxeetan itxita, eta haien piezak, hemengo industrialako ezinbestekoa zirenean, ez zirenean iristen. Orduan gelditu ziren hainbat industria hemen, gero, urrengo hilabetetan, Confebask eta Urkullu preokupatu ziren enpresak ez gelditzeaz, ez? Eta langileak lanera emateaz, baina aurreko hilabetean apizarik ezago, eta eredu industrial bat, hornikuntzak
planteatzen dituena distribuzio sare, nazioarteko sare global hoietan oinarritua dagoena eta estoki gabe, hau da, materiala pilatu gabe oinarritzen diren zera industria horrek, momentu hortan euki zuen ezintasuna aurrera eramateko, euki du momentu bera Suezeko kanalean itsasontzi erraldoi bat gurutzatuta gelditzen denean eta ez direnean iristen ez materialak, ez baita ere salmentarako kamisetak eta horrelako gauzak ere. Eta momentu honetan bizitzen ari da berdina mikrotxipa falta direnean, hor aparte, erabateko monopolio badagoelako hainbat zeren inguruan, baina Euskal Herrian, lehenok izkitzak aipatu du, estrategikoa den autogintzaren, automozioaren industria, elementu horiekin guztiekin, erabat paralizatuta gelditzen denean, ez? Hori hauskortasunaren argazkia, dependentzia, hauskortasuna eta azken batean egun batetik bestera paralizatu daitezkeen horiengatik, ez? Bigarren argazkia oinarrizko beharren inguruan eta bizitzaren sustengarritasunaren inguruan planteatzen diren bestelako elementuetatik. Zenbat gauza ez genituen eduki behar genituenean hemen ez zirelako ekoizten. Hasi maskaretatik eta txertora edo tarteko bestelako elementuetara. Hau da, zer egiten dugun Euskal Herrian, zer ekoizten dugun, baina zer dan benetan sozialki beharrezkoak diren gauza horien nondik ekartze ditugun, eta gainera ikusi genuen, kezi maskarien egazkin bat baituta dagoela Turkian, beste batek gehiago ordaindu duelako. Bueno, pues, ekate horren barnean gaude, eta gu benetan zer ekoizten dugun, eta zerrez, kamiseta hauek behar ditugun, edo beste batzuk garestiago inditzazkegun hemen, eta azken batean horrek beste ze langileen bizibaldintzetan eta nola eragiten duen elementu horretan pentsatu beharra, ezta zentzu hortan sustengarritasunaren faktorea. Hirugarren dependentzia merkatuarekiko, eta hemen irudia igual oso txikia da, baina niretzako oso esanguratsua izan zen, norengan jartzen dugu konfiantza eta sinesgarritasuna, eta hor denok ikusi genuen nola supermerkatuak, Amazon bidezko banaketak eta bestelako elementuak potentziatzen, baimentzen ziren eta esentzialak bilakatzen ziren eta borrokatu behar izan zen herrietako azokak mantentzeko zabalik, ez? Hau da, eroskiko letxuga bat segurua da, baina ondoko baserrikoa ez, ez? Osea, benetan elikadura izan da funtsezko elementu bat, guk horren inguruko segurtasun ekonomikoa, eta segurtasun sanitario eta bar nune ezartzen den, eta sistemak nola inertzia guztiak eramaten ditun pues, neoliberalismora, ez? Laugarren argazkia, eta honekin ja bukatzera noa, berdin, egun industriala, zan daitekela, gure sustengoa izan dena, eta iraganetik bat, atotorkigun indar hori, turismoaren inguruan, nola merkataritza, ostalaritza, zera, ez? Elementu guztiak nola egon diren, eta bauden kolokan, hemen pixka bat ekonomia egoiliarra, hori pixka bat misto bada, baina dependentzia izugarria dagoelako ez hemengo konsumoan, baizik eta jende mugimendu masibo eta globalaren araberako ekonomia badalako. Eta turisten joan etorri handia masiboa eta behar bada baldintza batzuetan sustenga ezina dan horren araberako ekonomia bat eraikitzen ari garan eta zentzortan dependentzia horren elementua. Eta, bueno, bosgarren argazkia bazan, pues, pixka bat lege eta negoziazio almena nola murriztu eta kaskartu den dezente, pues, lehen aipatu ditudan elementu horiek. Egun hon dedegi, mila esker hasteko antolatzailei komitaturik, plazer bat da, zuekin izaitea hor ahatsalde honetan. Ni saiatuko naiz lagunen ikuspunduak osatzen, beste ikuspegi edo beste foko batetik ikusita, gehiago soziologikoa, gehiago gizartearen bizipenetatik, eta zehatzkiago nik saiatuko naiz irudikatzen gehien bat Euskal Herrian, eta Ipar Euskal Herrian batez ere, hori baita nik ezagutzen dudan errealitatea, gizartean izan diren aldaketak eskalen atxikimendu mailan eta estatuaren estatuarekiko izan den atxikimendu mailan. Piskatu lehertzeko zeintzu diren dinamikak eta horiek ze aukera irekitzen duten
hemen dugun borrokarekiko. Sahera gisa, nik errango nuke be argazkia planteatzeko, gertatzen zaiguna da, Elenak erranduan bezala, globalizazioaren atzerakada bat, za, globalizazioan hainbeste sinestarazti nahi ziguten horiek, azkenean globalizazio horrek ez du lortzen erantzuten arazo global bati, eta bizitzen dugula estatuen itzulera. Gauza da, estatu liberal edo demokrazia liberal horiek ez zirela prest, Elenak erranduan bezala, ez ziren prest hori kudeatzeko, eta alderantziz, hainbat urtez bultzatuz globalizazio liberala, biluztu ziren. Eta hori da agerian ezagri dena hor pandemiarekin, gehien bat osasun mailan, batez ere. Guk ikusi dugu, ze puntu arte, txikitu ziren oheak ospitaleetan. Eta ze gabezi sortzen zuen horrek, zenbat arte murriztu den hasteko publikoak zuen eskumena osasun gintzan. eta hori, gauza da, duku, itzultzen direla estatuak, eta itzultzen direla jajera biziki estalki hori biluzik ateratzen zaizkigu. Haien astapeneko edo haien bizkar ezurra ikusten dugu, eta horien artean autoritarismo biziki azkar bat, erritarrek hori da azpimarratu duten zerbait, hemen guk erri hortan bizi izan dugu be mugaren itxiera, mugikortasun mugatua distantzian, etxeratze aginduak, ateratzeko agiriak, hemen berginuen egun guziz paper bat bete eta sinatu ateratzeko. Fean, hori sinestezina zen hilabete bat zurenago, ez genuen pentsatzen estatua hainbeste itzultzen altzenik eta itzultzen manera autoritario eta kuadratzaile horrekin. Baita ere, horretara ziberda, zerbitzu publikoen, enpresen itxiera ere bultzatu duela. Horretaz aparte, Jagoba erekin bat egiten dut, estatuak berak, ukan ditu diagera batzu, pentsa ezinenak zirenak, ez presioen mugatzeak osasun materialen inguruan, hasta perian baitzen olako erotze bat presioen inguruan, maskarien presioa mugatzeko eta olako gauza batzu. Presioen mugatzea estatu liberalen partetik, ez ginoen pentsatzen, egingo zutenik. Hori edo laguntza ekonomiko ikaragarriak, hori enpresa guztiek erraiten digutena, ikusi dute diru isurtze ikaragarri bat uin ekonomikoa mantentzeko. Beraz hori, estatuen interbentzionismoa itzultzen zaigu, eta hori ez ginoen pentsatzen posible zenik. Baina behar momentuan, erten dudan bezala, erakusten du estatua kokatu dela bere diagera biziki primarioan, errango nuke. Primarioan, eta azkenean estatu providenziala, edo regalien, ez dakit nola erten den... Ogizate estatua, bera, ia desertua zela, eta itzultzen zaigu, aspektu, autoritario, sekuritario, eta neurri horiek aplikatzen dira, indar polizi biziki importante batzuekin. Kontrol polizialak ikusitugu denetan, autoak etengabe, isunak jartzen, nik Lapurdi kostaldean bizi izan da, ikusten genuten baita ere helikopteroak eta droneak ondartzan eta mendi gainean ibiltarien kontrolatzeko. Pentsatu behar da, dola guti ezagutu ginen baita ere gezazpia, berriz giro hortan ibili girela hainbat hilabetez. Eta hori dena, estatuak ez baitziren prest osasun mailan olako arazo bati aurre egiteko. Behaz hori. Baina, hortaik aparte, estatuaren jokamoldeaz aparte, bada estatu liberal eta demokrazia liberal horien egiturak eta berak pausatu dituen arazoak. Eta arazo horiek agerian ezagri duten
lerokatze aldaketa bat gizartearentzat, hemengo gizartearentzat. Eta hori zer da? Bere, batez ere, Frantziar estatuan, Frantziar estatuak funtzionatzen du, egoitzek erranduan bezala, uniformizazio logiziel batekin. Biziki zentrala dena. Ja? Dena erabakitzen da Parisetik, hau estatu biziki konzentratua da. Eta horrek, egin duena da, tokiko errealitateetik arrunt deslotua zela. Arrunt, arrunt. Erran edut, kutsatze tasa nahiko jasangarri bat genuelarik hemen, ala ere, aplikatzen ziren, Parisen ziren kutsatze efektuen neurriak. Za, eta hori gizarteak hemen ez du ulertu. Hemen gizarteak ez du ulertu, enpresa buruek ez dute ulertu, eta instituzioek ez dute ulertu. Erran edut, hemen izan da olako deskolatze bat. Jendeak ez du ulertu, estatuaren jokamoldea, eta jokamolde zentral, uniforme hori gure egian. Hori da gauza bat, za, berizitasun eskasiak, eta beste gauza bat da, nola ezan, hemen izan diren iniziatiben mespretsu bat. Estatu frantsesa biziki zentralizatua baita, badu bere egituraketan osasun mailan kudeatzeko eredu organizatibo zentralizatu bat. Horrek, nahi nukala ere azpimarratu adibide konkretu bat, hemen bizi izan duguna. Astapen neko momentuetan, hemen mediku batzu hasi dira antolatzen haien kabuz COVID kasuen hartzeko zentro lehenetxi batzu, ez dakit nola erraten. Aurre zentro batzu, kutsatuak zirenak edo guziak ez igortzeko Baionako ospitalera, eta ez kolapsatzeko ospitalea. Eta hori izan da gure medikuen iniziatiba propio bat. Iniziatiba horrek jaso du hemengo aglomerazio edo elkargoaren sustengoa, baina iniziatiba horrek ez da sustengatua izan, ARS dena frantses estatu mailako erakundearen partetik. Gaut, haien antolaketa mailan prozedura gintzan eta guzi han ertsiak baitziren eta itxoiten baitzituzten Pariseko kontsinak, hemengo errealitateari egokituak ziren neurriak ez dira aplikatu edo ez dira lagunduak izan. Eta hori gizarteak ikusi du ere. Egokitasun, frantses estatu mailaren egokitasun eza asko agertu da. Azken elementu bat azpimarratu nahi nuke, gelditzen zaidan azken minutan. hemen, nauzu, estatuaren desegokitasunak sortu duen gauza da, hemengo gizartearen autoantolakuntza goxe eta behar bat. Buru jabetzaren aldeko behar bat ere areagotu du, eta gai ezberdin batzuen artean. Segitzen dut ere Jakobak erran duena, elikadura buru jabetzan adibidez, hainbat eta hainbat iniziatiba izan dira, jendea beldur baitzen mozkinen desaerpenaz. Kate horiek desegiten albaitziren. Duku, horrek eragin duena da, hemengo ekoizpen eta kontsumo xareak asko indartu direla, eskaira animalekoa izan dela, laborantza ganbara eta idoki, edo, ez dakit ezagutzen zuen, xare hortatik sortu da adibidez lekuko iniziatiba, eta hori da, hemengo mozkin batzuen banatzeko direktuki errika eta guzi, erran dut, mugikortasun mugatzeak ere sortu du tokikotasunaren behazkartze bat, urbiltasunaren behazkartze bat. Eta hori ez bakarrik abertzale edo publiko horren baitan, gizarte osoak ikusi du ze dependentzia maila ginuen frantses estatuarekiko edo globalizazioarekiko eta ze buru jabetza maila berginuken eskuratu preseski krisia garaietan. Eta horrek irekitzen ditu sekulako aukerak etorkizunean, agian aipatuko dugu. Bai. Segituko dugu, galdera pare bat egin ditut, hainbatean bideratzeko, orduan, egin dute olako pintzel ukaldi bat eman dute, eta saiatuko gara hainbatean bideratzen
itzaldiaren izenburura. Orduan, hiru hitzartzetan eskalak identifikatu dira. Azken batean eta uste dut importantea dela azpimarratzea hori, egin batean badugulako beharra Euskal Herrian ere, agian gure zilborrari begiratze horretatik atera eta kokatzeko ere bizigaren munduan eta bizigaren ingurunean, autuak ere egin beharko ditugulako ingurunean dugun aldagai ezberdin horiek kontutan hartuz. Egin batean hiru eskala identifikatu dira hitzartze ezberdinetan, batetik eskala globala, estatuen eskala eta tokiko eskala. Tokiko kasu hori herri soil batetik nazio herrira, gure kasuan estaturik gabeko nazio herrira eraman dezakegu. Orduan, aipatu da hor funtzioen aldaketa, orduan kontua da zein den eskala ezberdinen arteko artikulazioa egungo egoeran, nola aldatzen eta egokitzen joan diren eskala horiek eta eskala horien funtzioa eta burujabetzaren kontzeptua hartuz, burujabetzaren kontzeptua non kokatzen da egun eskala horien baitan. Ze eginetan dagoen burujabetzaren burujabetza zeinetan dagoen hiru eskala horien baitan. Saiatuko gara lengua elkarrizketa berriz hartzen horrenak nazio artetik nola nazioarteko eskala horretatik nola ikusten duen egon den aldaketa hori eta aurrera begira irekitzen den leioa. Nik zalantza handi bat daukat galdera honekin. Esan nahi dut, gu ez bai gara subjektu normal bat. Erra nahi dut, nazio arte mailan erabakitze edo erabakitzaile izateko estatu izan behar dugu. Eta gu ez gara estaturik. Eta ez ditugu estatu izateko egiturarik. Esan nahi dut, errealki ez ditugu estatu egiturarik gure esku. Lehen ez, denbora gaizki genbiltzalako, baina burujabetza beti definitzen dugu joku bat bezala, bi elementuen artean, bata baliabide materialak eta besteak eskumen erabaki eta behar bezalako instituzioen mailaren artean. Eta gero eta baliabide material gehiago eta gero eta instituzio eta erabaki gune gehiago izatean gero eta burujabetza handiago izango dugula, esaten dugu. Eta ez bagara estatu bat ez daukagu hori. Eta autonomia izatea gaur egun utzi gaiten tokian. Uste du Joseba, Jagobak aipatzen zuen bezala, maskarillak erosteko burujabetza ere ez dugu izan. Beraz, niri kostatzen zait eskala ezberdinen arteko artikulazioa ikustea, baldin eta ez bagara gai gure buruetan estatuaren argazki bat izateko. Erran nahi dut, estatua izango bagina bezala ez badugu funtzionatzen, eta ez bagara azten dinamika, estatu dinamika pizten, eskala hoietarako elementuak gaizki definituko ditugu. Ejemplo bat jarriko dut, lehen komentatu duguna, ez? Eta hori zen, uste du Zapateroren gobernuan, ejemplo ezaguna aipatzagatik, Zapateroren gobernuan EAEko nekazaritza eta arrantza ministro sailburua parkatu Samaniego izan zen. Eta Bruselasen bazeuden arrantzari buruzko negoziaketa bat. Espainiako nekazaritza eta arrantza ministro garai horretan Elena Espinosa izan zen eta erabaki zuen Samaniegok espainol estatuaren izenean egongo zela negoziaketa horreta. Negoziaketa oso gogorra izan zen, denok dakigu arrantzaren kuota buruz hitz egiten denean zer gertatzen den. Azkenean etorri zen Espinosak eta Samaniegori eskerrak eman zion eta esan zion aurrerantzean nik hartuko ditut erabakiak. Beraz, guk ez daukagu
subjeto propio bezala eskala horretan parte hartzeko posibilitatea. Baina hori esan da, iruditu zait oso interesgarri izan dela gaur goizean Mirenek aipatu duen elemento bat, apirilean guk instituzio gintza berri bati buruzko hausnarketaren hasiera egin genuelako. Eta hori da, gobernantzari buruz hitz egiten dugunean ze mailak detektatzen alditugu. Eta bat oso garbia daukago, eta hori da, udal gintza mailan egiten dugun. Eta eskala hori oso ondo definitzen dugu eta partekatzen dugu beste foro, kontseilu, herri kontseilu eta aktore ezberdinekin, baina hortan geratzen gara. Eta kostatzen zaigu harago joatea. Eta harago joatea meso gobernantza hori sortzen edo sortu ahal izateko, lehenengo praktika ezberdinen sistematizazioa eman behar dugu, ezagutza, gugoizean aipatzen genuen, ez? Elikadura gobernantzari buruz hemen egonda hitz egiten, gu ere gure mailan horri buruz hitz egin behar genuen, ez dakigu gure herrietan dauden praktika errealak. Eta beraz, praktika erreal hoien ezagutza guztiz derrigorrezkoa da, jakiteko, eskalen arteko loturak nola egingo ditugun. Eta azken gauza bat, eta honekin bukatzen dut, uste dut eskalen artean hitz egiten dugunean eta instituzio gintzari buruz hitz egiten dugunean, maiz geratzen garela aspekto teknikoaz. Eta ulertzen dugu instituzioa zerbait tekniko bezala. Eta instituzioa poterea da. Eta poteren arteko harremanak praktikek ere eta dinamikek osatzen dute. Eta beraz, uste dut hor badaude pista batzuk pentsatzeko eta sortzeko praktikak sistematizatzeko bidea, kolektiboki zuk aipatzen zenuen goizean bezala kuestionatu eta martxan jartzeko bidean, ikuspegi sistemikoak eta ikuspegi sistematikoak martxan jartzeko bidean, eta prozesu demokratikoak eta despatriarkalak aurrera bultzatzeko maneran. Beraz, uste dut hor badagola zerbait pentsatzea eta salto eman behar dugu eta herri mailan dagoen aberastasun guztian beste maila batzuetara eraman behar dugula. Bederen burujabetza organiko eta materiala izan bitartean. Bueno, nik zera, zer dan zindan bidea, zer egin dezakegun, nik Mariano Rajoy zitatuko, bakit horrelako foro batean ez dala oso zera, baina Mariano Rajoy batutan bere, ni oso marianista naiz bere simpletasun horretan, batutan esatitu gauzak, zarezu, iristen diana beste modu batean, bere saldi bat, gazteleraz, me gustan los catalanes porque hacen cosas, ez, katalanak atxegin ditu gauzak egiten dituztelako. Nik uste azken batean esaten bereizten ari zan, zeintzu dira katalanak, ez? Eta gauza batzuk egiten dituzte, besteok egiten ez dituztenak. Eta nik uste, nik ustoko dut esaldi hori, bueno, Mariano Rajoy seguruna ari zan, bueno, ez, gauzak egitea, bueno, oso ikuspegi emprendedoretik, eta horrelako ez da ariko zala, ez? Baina nik uste burujabetza ekintza dela. Bereizten zaituen horrek, ze inertziak uniformizatu egiten digu eta sistemak azkenean denok bide beretik. Osea, guk ez bagenun herri bezala euskaren aldeko zer egin, ez, gure aurreko belaunaldiek ikastolak egin ez bazituzten, edo euskaltegiak, edo beste, ja, nire belaunaldiko batzuk komunikabide jaso ez bazituzten, edo eta bar, ezginak bereiziko hizkuntz eta kultur mailan, osea, ezginak izango. Eta hori eraman dezakegu beste aspektu ekonomiko, politiko eta sozial askotara. Ez balin badugu egiten, ez gara izango. Eta buru jabe izateko eta gure buruaren jabe izateko, nik uste, badago elazken batean, zer egiten dugun euskal herritarrok. Zer egiten ari garan, eta ze momentu honetan, oza, lasaitasun momentu hau katutxoa pasatzen ikuste dezula, eta lasaitzen zarenean pentsatzen dezulako arriskoa pasatu dela, Mirenek esatezun bezala arriskoa da, zer ez egitea ezberdin, hau da, ustea pasatzen aukera, eta gu badaukagu bizidegun arriskuaren kontzientzia hartu beharra, eta horri
begira jokatu beharra, ez? Osea, eta ez, eta esate dut ekintzaren ikusnutik parekatu daitekelako baita ere momentu batean gure herritarren zaintzaren ikuspuntutik nola agintari politiko batzuk egon dira zaia beste batzuk erabakiak hartze zizkieten edo orduan osea burujabe izateko, osea bueno, burujabe izatea ere bada gogo bat eta bada behar bat benetan ala sentitzen badugu. Iaz, nik uste garai honetan, ze UEU-ko saio bazan, kasu hortan Jakinekin antolatuta, Joseba Azkarraga Txagibelek bere hitzaldian, bueno, nahiko morala jetxi zian, oso beltz ikustezulako dena, baina bueno, bai, gauzatuan konbentzio nindula, baina aipatzezun bere esperientziatik ikerlari bezala enpresariekin, kasu hortan kooperatiba handietako agintariekin hitz eginda, nola epe luzera begira, ikuste zuten beraien enpresa ereduak ez zuela iraungo, baina ez daukatela aukerarik momentu honetan, pues hori aldatzeko da. Hori jarraituko zutela, pues mozkina metatzen momentu batean, baina ezin zutela aldaketa hori egin, baina ze epe laburrea egiten balin bazuten aldaketa, pues enpresak ez zun produzituko behartzana eta hau da, epe luzera hil, epe laburrera ere hil, ez? Eta kontua da, osea, guk gure ehun ekonomikoa aldatu egin behar dugula, eutxigarria izateko, oza, benetan planeta suntxitzeko gure ekarpena mugatzeko, mendik aurrera, eta benetan eremu bizigarri bat izateko, baina era berean, leno aipatu dituan dependentzia hori aurre egiteko. Ez, gu benetan, bidatu behar dugu gure ekonomia, sozialki beharrezkoa ditugun gauzak ekoiztera, lantzera, edo zaintzak antolatzera edo gure eta gure lanak bideratzera eta hori, osea, bi zentzutan esaten dut zer egiten dugu eta beraz uste baukagula tradizio bat propio autoantolakuntzatik modu komunitarioan herritarrak egiteko hainbat gauza eta behar ditugu estatu egiturak zalantzari gabe baina bata bestearen zain ezin da egon edo batak ez du, osea, esan dut ez ditugu estatu egitura sortuko bestelako indar korrelazio edo bultzada herritarri gabe. Hau da, zai egotea ez da soluzio bat eta gainera galbidea da, ez? Hau da, beraz, ekonomia birlokalizatu egin behar degulako bertan, nolabait ere, bertan ekoiztu eta bertan eman soluzioa herritarro dauzkagun behar berehalakoei, bertako errealitatearen araberako ekonomia bat sortu, desglobalizatua zen sortan, eta ez daukana lehen aipatu ditugun dependentzia hori, ba, hornikuntza eta banaketako nazioarteko sare horietaz, edo jende joan etorri masiboen behar hori ez daukana, benetan, bideragarri eta rentagarri izateko. Nik uste egiten direla eta badagoela burujabetza hori politikoki aktibatzeko joera ala ere, nik uste urte honetan eta saiatzen naiz adibidea pixka pandemian eman diren elementuetan kokatzen, ez? Baina nire ustez mugimendu feministaren ekimenetik planteatzen denean zaintza mai bat, ez? Planteatzeko, emergentzia egoerari aun egin ez, baina estrukturala den gai bati soluzio bat ematen diogula eta bertan ez ja bakarrik modu burujabean Euskal Herrian hori egin behar dela, baizik eta beste gobernantza eredu batekin egin behar dela, ez soilik instituzio politikoa, baizik eta horre egon daitezken bestelako sujetuak, hasi langileetatik, sindikatuen bidez, baino izan daitezke bestelako langile sujeto batzuk, mugimendu feminista bera eta bar, hau da, denon artean egin behar degula hori, zentzu batean, osea, burujabetza da momentu honetan neoliberalismoaren antagonikoena izan daitekena, osea, gu burujabeak izan nahi dugu eta behar dugu izan bestelako eredu bat altxatzeko. Orduan, nik uste eskala nazionalean adibide hori bada adibide netzako importante bat eta esanguratsu bat pentsatzeko zenolako tresnak behar dituen eraiki herri honek, baina era berean, segon diren zaintza sareak edo harrera sareak migrantei laguntza emateko modu eta estadio edo funtzio ezberdinetan edo bestelakoak egon direnak herri honetan, badira ere burujabetza ariketa bat instituzioen soluzioen zain egon gabe bideratu direnak. Zan behar da, oza, zaintza sare horietako asko herrietan, pandemiaren lehenengo hilabetetan, etxealdi hori nolabait ere aginduta zegoenean, oza, instituzio publikoek
koptatzen saiatu dira, eta ez da, eta horrek erakusten du, oza, gaur egungo instituzioek ez dituztela soluzioiek arbitratzen, behar dutela bestelako bultzadat, eta momentu, zentzortan, elementu komunitario ezinbestekoa dala, gugeudu azkagun beharri soluzio bat emateko, baina horrek ez du esan nahi hor metatzen den antolakuntza eta metatzen den boterea transferitu bertzaienik doan nolait ere, pues bestelako asmorik ez daukaten instituzio politikoei, ez? Eta hoxe, esateko. Dago aurrera txua pizka, darenuen beste galderatxo bat, baina agian berrartuko dut galdera, eta saiatuko gara erantzuna pizka zorrozten. Agian abiatuko naiz Txominekin, Txominek bota duen horretan, bazen elementu interesgarri bat, aipatu du nola globalizazioa ez dela gai izan arazo global bati erantzuteko. Zut elementu biziki importantea dela. Globalizazioak sortu arazo bati ezin erantzunez, arazo global horri ezin erantzunez, ba, itzuli gara agian aurreko geltokira. Eta da, beraz, estatuak itzuli behar izan dira. Baina estatuak itzuli dira, zut esango ez desintegrazio, baina bai, bederen estatu nazioek zuten oinarrizko funtzio bat garatzeko ezintasuna nagusi zen momentu batean. Frantses estatua hartzen baldin badugu, frantses estatuaren juntagailuetarik bat izan da preseski kontratu soziala eta estatuaren bokazio soziala. Estatuak berartu behar izan du bere funtzioa, bain batean zerbitzu publikoak deseginik eta oinarrizko eskubide sozialak ez dut esan nahi guztiak bermatuak ziren, baina Bigarren Mundu Gerrataren ondotik Resistentziaren Kontseiluak ezaugarritu zuen proiektu hori gauzatzeko nolaran baliabide guztiak deseginik. Beraz, estatua itzultzen da, eta estatua itzultzen da gaizki, eta beraz, gaizki itzultze horrek egin batean sortu du lekuan beretik, lekuan leku erabakiak hartzeko, bidea egiteko gozea edo beharra. Orduan, hortik abiaturik, eta gian iduritzen bai zaigu hor dugula ere korapilo nagusia Euskal Herrian memento hontan, aipatu dira goizuntan hainbat praktika, hainbat kezka, hainbat behar, baina guztiak artikulatzeko momentuan utxune bat ere sentitzen dugu. Orduan, hortik, saiatzeko bederen lehen galdera baten emaiten gero elkarrekin egin beharko dugu gogoeta, nola egituratu daitekeen, tokikotasunaren indar berritze, edo tokikotasunaren aldekotasun hori Euskal Herriaren burujabetzaren bidean kokatzeko. Edo zehazkiago esan da, nola egituratu instituzionalki lekukotasunaren sentimentu hori burujabetza politikoa lortzeko. Galdera potoloa da, errangabedoa, baina hortarako gaude ere, eta gero saiatuko gara zehaztasunak ekartzen lantaldea. Antxomin, eta Elena. Ok. Saiatuko naiz erantzuten hori eta pista batzuen maiten aurreko galderari. Guk Ipar Euskal Herrian badugu etengabe eztabaida hori instituzio gintzan ari girenak. Ze Ipar Euskal Herrian egia da estatuaren aldeko sentimendua ez dela hain indartsu eta badugula nola errangu nuke, ibilbide progresual, prozesual bat errangu nuke aintzinatzeko. Ez dugu gizarte bat jadanik pres dena eta buruan argi duena, gure gizartea ez da biatzen prinsipio hortatik nun buruin jabetza politiko integrala berden. Punto. Alderantzizko ibilbidea egiten dugu gehien bat. Eta badugu etengabe gure esparru hortan, estuzio gintzan ari girenak, badugu ez tabaida bat edukia eta edukiontziaren artean. Zerrek du bestea elikatzen. Edukia izan da gizarte proiektua, elementu materialak eta edukiontzia izan da instituzioa. Eta askotan badugu ez tabaida hori, ian instituzioa nahi dugun eskuratu gizarte proiektu bat plantan ezartzeko, edo ian den alderantzizkoa. Ian gizarte proiektuak eta arazo materialek ez ote duten sortzen edukiontzia ukaiteko zligitasuna eta motoria. Eta askotan ez tabaida hori dugu. Eta da
orokortzen mani madut da, pixkat, eten gabe dugun ez tabai da, baita ere, instituzio gintza eta egin mugimenduan artean, eta bakizue, hori, leho handietan. Eta duku, hori ari bezala harturik, edukia hartzen mali madugu, erenak aipatzen zuen buru jabetza materiala bezala, edukiontziak irudikatzen du buru jabetza politikoa, tresna, hori. Krisi horrek erakutsi digu azkenean preseski eta indartzen du osasun arazo batetik eta osasun arazo gaizki kudeatu batetik, arazo material konkretu praktiko batek nola indartzen duen be tokikotasunaren instituzionalizazioaren beharra. Gaur egun, Ipar Euskal Herrian pausatzen balin bada galdera bat dena nahi duzue Ipar Euskal Herri mailan elkargoak ukaitea krisi sanitarioaren kudeaketa edo behintzat neurri sekuritarioen kudeaketa erantzuna baiko jalitzateke, gehien bat. Eta baliatzen dut, erraiteko berrikitan nazio metroak egin duen inkestan, hori argi ikusten dela, arazoa, galdera, pausatzen dela egiten nahi duzue estatu errepublika bat punto, jendeak erantzuten du, aldiz galdeitzen manin bada estatu horrek zure bizi baldintzako betzen manin baditu zer diozu, eta hor bai erantzun kopurua asko saltoagoa da. Donc, hori da den mekanismoa, eta krisi horrek erakutsi digu, hor badugula motore bat, buru jabetza instituzional hori indartzeko eta hilikatzeko. Ejan nahi nuke, ejan nintuzke bizpairu elementu. Duku, bada kate bat, hola, nun krisia gertatzen delarik bada lehen momentuan arazo erantzun individual bat, nun denak saiatzen girema besten gure etxeetan eta abar, hori eta ondotik askifite erantzun kolektibo egitarrak sortzen dira, erantzun kolektibo egitarrak eta alternatibak autoantolaketa ikusi dugu, eta hirugarren denbora batean ikusi ditugu hemengo instituzioak hori denak kudeatzen. Erantzuteko bizitasunean, egiten da hori? Bizitasunean, bada olako kate bat, eta azkenean hori da pandemiak erakusten duen eskema. Lehenik bada arazo bat, bada erantzun kolektibo autoantolatu bat emaiten dituenak erantzun materialak, izan elikaduran, ekoizpenak ekartzeko, izan maskarak egoizteko, bakoitza bere sukaldean edo hori erantzun bere alako erantzunak emateko, eta hirugarren denbora batean, eldutasun momentua etortzen delarik, hor bai instituzioak erantzuten dute, eta nik iduritzen zait dela hori eskema orokorra. Arazo materialak ekartzen duten zera, badute ondotik erantzun instituzional bat. Ena gero, ados nahiz ere, eskalen zerean, ongi ulertu behar dela, ala ere gure egia txikia dela, nahiz eta irumioi biztan lehizan eta bar txikia dela. Eta badira, masa kritiko efektu batzu, nun nahi ala ez nahi, berko ditugu, ala ere eskalen arteko buru jabetza elementuak artikulatu. Hori, sartuak gira mundu batean, eta eskala ezberdin horiek jakin beharko ditugu artikulatzen. Horrek erran nahi duena da, tokikotasunaren autoantolakuntza edo instituzionalizazioarekin, ez dela aski. Berko ditugula baita ere, beste maila, beste ere muetan antolatuak izan, beste gubezalako erri edo indar progresistekin, berko girela antolatu, gizarte proiektu bera nahi badugu eraman, baina instituzio, beste mailako instituzio batzuetan, eta hori da ukandugun ez da baida bat saioa prestatzean. Berdira, bai artikulatu maila guziak urbilenetik globaletara. Hori, siur. Bai, bai, guztu dut horrekin erabat ados gaudela.
Ni ala eta guztiz daukat beldur bat, edo daukat ez dakit, zalantza bat, eta da, ze punturaino tokikotasuna ez dugun mantra bat bilakatu, bere horretan hiltzeko, eta ez joateko arago. Esan nahi dut, ulertuko diezu, eh? Ze punturaino mundu guztia geratzen da oso pozik tokian tokiko dinamikak sortzen direlako, eta oso gustora gaude, danak gure burua ordezkatua ikusten dugu, parte hartzen dugu, dinamika kolektiboak ditugun, baino horretan geratzen dira eta hiltzen dira. Eta ni horretaz pentsatu nuen batipat COVID-en garai gogorrenean, hegoaldean batipat igazko lehenbiziko trimestrean, eta pentsatu nuen, bale, nire herrian dago zaintza sare bat, gainera ari gara baserri tarrei produktuak erosten eta boikoteatzen dugu gure herri ondoan dagoen Lidlen erostea edo Galarretan erosketak egitea, baino bilakatzen ari gara oso erantzun puntualak eta lokalak, baino ez daukate konexiorik bestelako herriekin, eta nun geratu da euskal eskala, nun geratu da lurralden arteko kohesioa. Eta horregatik iruditzen zait, guztiz oinarrizko eta beharrezkoa dela tokian tokiko dinamikak piztea, eta uste dut gure udalgintza zarea horretan oso aberatsa dela, eta pista asko eta baliabide asko ematen dizkigula, baino ni berriro diot, ni asko postu naiz gaur goizean, Mireneri entzun dio danean, meso gobernantza hitz egitea. Zen hori da urren gurratza, karo, foru aldundi gehiago izango bagenitu eta bestelako praktikak izango bagenitu, agian beste dinamika sor daitezke, baino iruditzen zait, garatu behar dugula, tontokeri bat esatera noa oso potoloa, gobernantza instituzio gintzarekin batera, instituzio gintzaren potere txuri bat, alegia, instituzio gintza ez delako bakarrik, gela batzuetan biltzen diren dinamikak eta prozesuak, eta behar direla herri maila eta harta mailako herri kontseiluak, foro, parte hartzaileak, uste dut antropologian egiten dira horrelako foroak gaur egun, nun adituak izatearekin batera arituak ere hartzen dira, eta uste dut zerbait aportatu nahi baldin badugu bestelako jakintza kolektiboa, edo orain deitzen dena inteligentzia kolektiboa, niri irutzen zait politagoa dela jakintza, zen jakintza kolektiboa biltzea. Eta hori aurrera joateko eta hain zuzen ere buru jabetzaren ikuspegi hori garatu alizateko. Eta bigarren gauza bat, eta bigarren zalantza bat, da nik ez dakit buru jabetza materiala aski den buru jabetza organikori gabe. Edo instituzio buru jabetza instituzionala edo erabakigune erik gabe. Eta pentsatzen ari naiz, Kanaki herrian. Kanaki herriak duen baliabide materialak ikaragarriak dira. Azteko uste dut mundu mailako nikelen 95% daukala bere esku. Baino ez da buru jabe. Eta gainera frantsesentzako izugarrizko oparia da. Ez bakarrik baliabide bera, baizik eta baliabide horrek ematen dion kokapen geoestrategikoa. Orduan, esan nahi dudana da, agian instituzioak hasi behar dugu kontemplatzen modu sistemiko baten bidez, eta integralagoa, gu iratxarren maiz erabiltzen dugu poliedriko hitza, ez dut orain hori erabiliko, zen beste hitz batzuk atera dira hori baino konplexuagoak direnak, baino bai uste dut tokikotasunatik salto eman behar dugula, eta
gure ikuspegi eta pentsatzeko eta hurbiltzeko manera konplexuago izan behar dut. Lehen hurbilpen bat, ikagian pasatu gabe ariketara, ba, sintesi moduan edo bi bizpain gauza ipatuko nituzke. Bat lehena, jago bakarra duen bezala, buru jabetza ekintza da, buru jabetza bidea da, hori moduan atxikitzea ekintzekoa dela. Gero, bigarrena, orain lehenak eta lentxo minek aipatu dutena, ez? Etxominek identifikatu duen bezala edukia eta edukiontzia, hau da, bada, buru jabetza materialerako bidea, eta bada, buru jabetza instituzionala edo politikoa dena, ez da bata edo bestea, baizik eta biak direla beharrezko, eta bien arteko esteka hori behar dela irudikatu eta behar dela zehaztu. Gero Elenak aipatu duen beste elementua da tokian tokikotasunaren itzulbiderik gabeko bidea. Tokian tokikotasunak baduela bere bertutea, baina ezinbestekoa dela horiek identifikatzea zarago, horiek saretzea, eta Euskal Herri mailako dimentsio horretan agian da buru jabetza politiko-instituzionalaren horren baitan ere estatu batek bete beharko lituzkeen funtzioetatik ba, irudikatzea. Eta eskala horretan ere gogoetatzea. Eta azken elementu bat, bai Elena eta bai Txomin eta Jagobak aipatu dutena, eskala ezberdinak ditugula. Gurean soilik, gurera soilik mugatu gabe, ezin bestean, gurea egin bai, baina kontutan hartu behar dugula, gainerateko eskalek gurean duten eragina, eta beraz prest egon behar dugula buru jabetza politiko hori gurean egituratzeko, baina baita ere, beste eskaletan kokatzeko eta beste eskaletan indar harremanak eta aliantzak ere eraikitzeko, ba azken batean horrek eragina duelako gure herrian. Proposatzen dizu eguna da 5-10 minutu hartzea eta gero taldeak osatuko ditugu eta ariketari